Larrialdi klimatikoa, klima aldaketak geroz eta gehiago kezkatzen gaitu. Eguraldiak eragindako hondamendiak dira askotan deigarrienak, baina gure bizitza osoan duenez eragina, xeheago aztertuko dugu gaur gaia. Zein dira Euskal Herrian izango diren muturreko gertakariak, nola murriztu kalteak, galdera asko ditugu, eta erantzuteko gurekin da Iobeko klima ekintza teknikaria, Maria Jauregi. Kaixo, Maria. Arratsaldeon. Maria, klima larrialdia bizi dugun honetan zein da egoera? Bueno, egoera honetan egia da temperatura igotzen ari dela, ez? Bai mundu mailan eta bai Euskadi bertan, ez? 1970ean gutxi gora bera gradu bat igo da temperatura, ez? Eta horrek hainbat ondorio ekarriko ditu. Eta horrek ematen digu intriga edo misterio horrek sortzen du, ezta? Zein izango diren ondorio horiek, zein izango dira Euskal Herrian etorkizunean gertatuko diren edo gertatu daitezken muturreko egoera horiek? Bueno, klima aldaketan eraginez jasan ditzakegunez, inpaktu esanguratsuenak edo esan genezake lau izango direla, ez? Alde batetik temperaturaren igoera horrek bero bolada gehiago, ez? Ekarriko ditu, lehortea ere ekarriko du zenbait tokitan, ibai uholdeak eta gero itsasmailaren igoera. Itsasmailarena uholdeak dira bapatean gertatzen den zerbait, ez da, kolpetik jesten da ura eta baina itsasoaren gorakada ez da bapatean gertatzen, hori bai etengabe gertatzen ari da, ez? Egun 20 zentimetro igo da itsasmaila eta proiekzioek diote igotzen joango dela, ez? 2050ean uste dut beste 26 zentimetro igo aldela eta 2100 urterako metro bat gehiago. Hondartzak, etxeak... Bai. Asko dago. Gauza asko dago. Bai, horixe. Uholdei buruz galdetuko izu ora, hemen irudiak ikusten ari gara. Ura agentziak dioenez, uholde arriskoei aurre egiteko, adibidez, eremu batzuetan saiestu behar da uraren erabilera batzuk jartzea. Zein, esate baterako? Edo zergatik? Egin behar dena da, ura agentziatik anez, bi ekintza mota edo, ez, gauzatu behar dira, ez. Alde batetik etorkizunera begira, ez, uholde eremu horietan saiestu behar da, erabilera batzuk bertan kokatzea, ez. Adibidez, eskolak, edo osasun zentroak, edo etxe bizitzak, ez. Eta gero beste aldetik ere daukaguna da, iraganean, eremu horietan, eraikinak eraiki dira, ez. Eta, klaro, horregin behar dena da, kalteberetasun hori murriztu, ez? Neurriak hartu, kalte horiek geroz eta arinagoak izateko. Aurre ikusi daitezke, orain aipatzen ari zaren gertakari guzti hau edenak, benetan aurre ikusi daitezke, aurre ikusita dauzkazu, proiekzio klimatiko batzu garatu ditugu, eta horiekin etorkizunean klima nola izan daitekeen ikusi dezakegu, ez? Eta gainera horri sartzen zaio emisioen, berotegi efektuko gasen emisioen kontzentrazioaren aldagaia, ez? Emisioien murrizteko ekintzak martxan jartzen balin baditugu, proiekzio horiek onuragarriagoak izango dira. Ez badugu ezer egiten emisio horiek murrizteko, guztiz kontrakoa, ez? Eta zein dira Euskal Herriko muturreko gertakari horiek jasateko, ez dakit eremu larrienak? Bueno, esan dezakegu egun badaudela udalerri batzuk, ez? Ia jasaten dituztenak, ez? Daude kostaldeko herri batzuetan olatuen eta eragina jasotzen dute, itsasmailaren igoera ere bai. Egun ere orain dela, egun hauetan edo aurreko egunetan ikusi dugu, ez? Adibidez Erandion, ez? Kointziditu du itsasmailaren igoerak eta gero prezipitazio handiak eta orduan uholdeak sortu dira, ez? Esango genuke leku horietan, jada eragina jasaten dituzten leku horietan, geroz eta gehiago jasango dituztela. Eta herritar zuk esaten duzun hori, etxeak ez eraiki hemen, edo eskolak ez eraikian, hori agintariei dagokie. Baina egia esan hauteskundeetako programetan horren inguruko gaiak apenas azaltzen diran, ze herritar batek zer egin dezake? Egin dezake, botua eman, ikuspuntu hori daukanari, baina alderdi politikoek ez dute hori
lehen planoan, ez bigarrenean, ez hirugarrenean. Bai, egokitzapen neurriak egia da, naiz eta emisioak ez murriztu, klima aldaketaren eraginak ja bizitzen ari gara, ez, jasaten ari gara. Eta orduan hartu behar dira egokitzapen neurriak. Neurri horiek hartu alizateko, mota ezberdinetako neurriak dira, baina oso garrantzitsua da erakunde ezberdinen arteko koordinazioa, ez? Eta neurri horien artean batzu daude koordinazioari begira, adibidez alerta sistema goiztiar bat, ez, implantatzea, ez, ikusteko, ez, ea ze eragin datozen, abisuak eta jasotzen ditugunean, ez. Edo beste neurri mota batzuk izan daitezke, adibidez, herritarrak sentsibilizatzeko, ez. Gainera, normalean, egokitzapen neurriak aurrekontu handia eskatzen dute, eta herritarrei ondo azaldu bertzaile, zergatik egiten den, zertarako, ez, gero herritarren jarrera kontrakoa ez izateko, ez. Iobe, ekintzailetza klimatikoaz arduratzen da. Zertan ari zarete momentu honetan? Zer lan egiten dituzu ezuek? Bueno, ez da errexan asko, ez da? Asko. Bai, egiten duguna da, erakunde ezberdinei zuzenduriko tresnak diseinatu eta garatzen ditugu, gero egokitzapen proiektu ezberdinak ere sustatzen ditugu, erakunde ezberdinekin koordinazioan. Herritarrei zuzenduriko tresna batzuk ere garatu izan ditugu, adibidez norberak ez, adibidez pertsona bezala ez, nik, Mariak edo zuek, egokitzapen neurriak hartzea oso zaila da, hori erakundeek egin behar dute ez. Baina adibidez emisioak murrizteko, ez, norbanako bezala, hor bai egin dezakegu, ez, gure eguneroko ohituretan, nora joaten gara lanera, kotxe pribatuan, edo partekatzen dut kotxea, edo hartzen dut garraio publikoa, hor bai eragin dezakegu guk, naiz eta keinu txikiak izan ez, baina keinu txiki horiek beste batzuekin lotzen baditugu, ekarpena handia izan daiteke ez. Eta hori neurtzeko bai garatu dugu kalkulagailu bat, gure web orrian dagoena eskuragarri, eta hor norberak galdera simple eta erraz batzuk erantzunez jakin dezake zenbat emisio isurtzen dituen, eta gero gainera tresna horrek ematen dizkizuede gomendio batzuk emisioiek murrizten joateko. Egira, interesgarria, hori denon, norberak ere ikusteko, ez da, zer egiten duen norberak. Pertzepzio inkestak ere egiten dituzu, zer diote datuek, jendea larrituta dago klima aldaketagatik? Egia esan, 3. pertzepzio inkesta egin dugu, klima eta energiaren inguruan, lehendakaritzako prospekzio kabinetearekin eta energiaren euskal erakundearekin elkarlanean, eta datuek bai diote herritarrak arduratuta daudela, ez? 76% dio arduratuta dagoela klima aldaketaz, eta klima aldaketaren larritasunaz ere, nola esaten da, ikusten dute, ez, klima aldaketaren larritasuna. Baina gero egia da, norberak ez, egin ditzakeen ekintza horietan, ez, hor pixka bat kostatzen zaigula, ez, ohitura horiek aldatzera, eta hor dago gakoa, ez, nola eman buelta horri, ez. Hitzetatik ekintzetara bide aldapatzua dela. Hori da, bai, hori da.